Maia eta Marti, 7. atala autometaketak. Denek badakite goizetan, Baionan sartzea eta arratsaldetan Baionatik hilkitzea kalbario bat dela. Autoak metatzen dira Sutar eta Meñoneko biribiletan, Mobek karrika gainean, Zubigorrian, Ametzondo aldean, bata bestearen ondotik, elkar hunkitzeraino, txur-txur. Jendeak egunean bietan, bere bilgailuaren kabinan isilik sufritzen ditu metaketa horiek. Badirudi gainerat, ez dela deus egiten ahal. Lapurdiko, Benafarroako eta Hego Landetako etxeak husten balira bezala da. Herritarrek lanera tenorez heldu behar dute ederigor. 9:00 hasten dira eta lantokia 4:00 uzten dute. Gehienetan, gidari bakarrarekiko autoek moldatzen dituzte lego trinko horiek. Kotxeak ere gero eta handiagoak dira, azkarragoak, distiratsuagoak. Baionan bizi direnek ez dute metaketa horietan preso hartuak izaiteko arriskurik. Baina hiritik atera behar dutenean ez daukate ihesik. Aparkalekutik jalgi orduko hor dute lehen metaketa. Hortik libratu ondoren beste bat eta oraino beste bat, uztaritzerako bidean azkenean abiadura askatzeraino. Tartean, tutak, laidoak eta irainak, desafioak, keinu itxusiak. Garaio kolektiboak indartzen ari dira, bainan ez aski, eta auto geldutuen artean autobusak ere karrakoilen antzera ibiltzerat behartuak dira. Ez dute beti bide propiorik oraino. Zailtasunak zailtasun, argi dago, nehork ez duela autoa sakrifikatuko, metaketan blokaturik ere libertatearen ikur nagusia delako.